Alde batetik, Estatu Batuek Venezuelan egin duten eskuhartze militarra salatzeko eta bestetik Venezuelako herri langilearen erresistentziarako eskubidea aldarrikatzeko. Argi dago, Estatu Batuek beren kontrolpeko erregimen bat ezarri nahi dutela Venezuelan, bertako petrolaren gaineko kontrola areagotzeko, eta azken finean multinazional jankien aberastasuna ere handitzen jarraitzeko. Argi dago ere, Estatu Batuen eskutik etorriko litzatekeen eskuineko gobernu batek izugarrizko atzerakada suposatuko lukeela Venezuelako herri langilearentzat. Azken finean, bere eskubide politikoak nabarmen murriztuko lituzkelako eta horrekin batera milaka familiaren pobretzea areagotuko lukeelako.